Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra. Gaur, maite dugun Iruñea arekitzeko herritarron ametsak, ilusioak eta nahiak bildu ditu. Zerbitzu publiko guztiak euskaraz izatea da gure nahia. Gure herriaren erabakitzeko eskubidea gauzatzea eta txistua joz ospatzea da gure nahia. Hiri lasai eta seguru bada gure nahia, guztion hiria. Adierazpen askatasuna bermatuko duen herria da gure nahia, baita etxebizitza eskubidea bermatuko duena ere. Eta emakumeontzat segurua izango den herria da gure nahia.